Esker nazionala, aluminioa eta burujabetza galdua. Bueno. Horrela. Esker nazionala, aluminioa eta burujabetza galdua. Europa Hormuzen ispiluaren aurrean. Israel eta Iranen arteko gerrak ez du gure mugetara iritzi behar gure industria astintzeko. Nahikoa da Hormuzeko itsasartea zalantzazko leku bihurtzea. Hori gertatzen denean, ez da itxiera formalik behar, ez da iragarki dramatikorik ere. Kaltea lehenago hasten da, isilean, logistikan, garraio seguruetan, energiaren neurrian, eta azkenik jarraitutasunaren mende dauden prozesio industrialetan. Aluminioa horietako bat da. Hormuz itsasarteztu bat da, eta bertatik munduko energiaren zati neurri gabe bat igarotzen da. Egunero, 20 milioi petrolio kupel inguru igarotzen dira, eta gas natural likidotuaren merkataritza globalaren funtsezko zati bat. Konzentrazio hori ez da ezusteko bat, hamarkadetako optimizazio energetikoaren ondorioa da, baina muturreraino optimizatutako sistema batek ez du kolapsatu behar okerrera egiteko, nahikoa da ezegonkor bihurtzea. Eskualdea tenkatzen denean, mugitzen den lehen gauza ez da olio kupela, arriskua baizik. Eta arriskua itsasoan fakturatu egiten da. Gerra seguruak garestitu edo bertan bera uzten dituzte, batzuetan epe barregarri laburrekin. Itsasontzi batzuk gelditu egiten dira, beste batzuek prima gehigarriak eskatzen dituzte, eta gainerakoek ibilbideak eta egutegiak doitzen dituzte. Garraioa motelago, garestiago eta ez fidagarriago bihurtzen da. Hori bera, bere horretan jada industriako inflazioa da. Hor sartzen da aluminioa merkantzia abstraktu gisa ez, prozesu fisiko gisa baizik. Urtetan zehar, golko persiarrak munduko aluminio primarioaren polo handienetako bat eraiki du, argindar merkea, konplexu integratu handiak, etenik gabe funtzionatzeko diseinatutako plantak eta esportaziora bideratutako eredu argia. Azken finean, aluminio primarioa da metalean bihurtutako elektrizitatea. Gaza megabat bihurtuta eta megabatak lingote bihurtuta. Hori guztia ongi dabil energia iristen den bitartean eta lehengaiak garaizeltzen diren bitartean. Baina eredu horrek ia eskutuan mantentzen den aulgure bat du. Tarteko lehengaien mendekotasun handia. Golkoak oso bausita eta alumina gutxi ekoizten du konsumitzen duenarekin alderatuta. Hori hornitzen duen zati handi bat itsasoz iristen da. Gero aluminio bukatua ateratzen den ibilbide beretik. Pasabidea estutzen denean, kate osoa pi muturretatik itotzen da. Aluminio primarioak ez du ondo jasaten presio hori. Aluminio primarioa elektrolisi bidez egiten da, milaka graduetara eta etenik gabeko prozesu batean. Baino elektrolitikoa ez da osten utz daiteken zerbait. Energia edo alumina faltan bada denbora gehiegi, sistemak oreka galtzen du. Puntu batetik aurrera, bainoa izoztu egiten da zati batean, eta egoera ez da jada erabaki operatibo bat. Arazo industrial serio bihurtzen da. Elektrolisi lerro bat berrabiatzea ez da ordu kontua. Asteak edo hilabeteak iraun ditzake. Kalte iraunkorrak eta gaitasun galera arriskuan jarriz. Galdateke primarioek, gainera, alumina inventario txikiekin lan egiten dute. Ez arduragabekeriaz, baizik eta biltegiratzeak dirua, lekua eta eraginkortasuna kostatzen dituelako. Inventario horiek atzerapen laburrak zurgatzeko pentsatuta daude. Baina ziurgabetasuna luzatzen bada, egun bakoitzak erabaki dezatzekin batera eramaten du planta. Karga jaistea, lerroak gelditzea, edo gelditze sakon baten arriskua hartzea. Horretan eragina ez da presioarena bakarrik, ekoizpen kopuruarena ere bada. Gaur galdu den ekoizpena ez da bihar berreskuratuko. Europak egoera hau posizio deserosoan ikusten du. Azken 10 urteetan, aluminio primarioa ekoizteko gaitasun asko galdu du.
2021-2022ko krisi energetikoak aurretik zetorren joera askartu zuen. Argindar garestia, muturreko aldakortasuna eta kontratu egonkorren falta plantak ixtera eraman zuten. Batasunaren erabakia argia izan zen. Importazioekin hornitu eta merkatu globalak beti erantzun egingo zuela sinestea. Hormuz estutzen denean, erabaki horren faktura iristen da. Lehenik prima fisikoetan. Aluminioaren prezio ofizialak ez du bermatzen ez entrega, ez epea, ez eskualdea. Logistika zalantzazkoa bihurtzen denean, igotzen dena metal erreala izatearen prima da. Tokian, unean eta aleazio egokian edukitzearena. Europa importatzaile hutsa, igoera hau nabaritzen lehena da. Ondoren dator kate efektua. Aluminioa sektore askoren oinarria da. Automobilgintza, bilgarrigintza, eraikuntza eta argindarsareak. Sektore horiek behin-behineko gainkostuak jasan ditzakete, baina ez etenaldiak. Autolerro bat geldiarazteak ondorio larriak ditu. Eraikuntza bat atzeatzeak kostu finanziarioak dakartza. Aluminioa berandu iristen bada, edo ez baldin bada behar dena aleazioan iristen, arazoa ekonomia osoan edatzen da. Birziklapena sarritan erabiltzen da aitzakia politiko gisa, edo zein arazo industrial konponduko balu bezala. Europak aluminio sekundarioaren aldeko posizioa aldarrikatzen du, eta egia da energia urrezpena handia dela. Baina datu hori gure ekoizpen gaitasuna murrizteko arrazoi biderosoa bihurtu da. Birziklapenak dena ordezkoa dezakeela pentsatuz. Horixe gaizki pentsatutako politika horlegi askoren logika. Gaur fabrikak ixten, biharko hitzemate abstraktuetan sinesten dugula. Baina industriaren errealitatea ez da hain gozoa. Birziklapena ez da sistema bere gaina. Energia ugaria eta egonkorra behar du, kalitate honeko txatarra behar du, eta sarritan aluminio primarioa behar du aleazioak doitzeko. Energia garestitzen bada eta primarioa estutzen bada, sekundarioa ere ondoratzen da. Ez dago aterabide horlegi azkarrik industriastunean. Aldez aurkakoa pentsatzea ez da ekologismoa. Erantzukizun ekonomikorik eza eta ekoizpen burujabetzaren galera da. Guzti honek galdera bat ekartzen du mahai gainera. Zer egiten ari gara Europan gure industria oinarriarekin? Eraginkortasuna nahaztu du ahuldadearekin eta irekitasuna mendekotasunarekin. Oinarrizko ekoizpenak atzerriatu ditugu eta gero harrituta geratzen gara, gatazka urrunek bere kostuak eta bere jarduera baldintzatzen dituztela ikusita. Trantsizio energetikoaz eta autonomia estrategikoaz hitz egiten dugun bitartean, biak albidetzen dituen metala importatzen dugu. Kontrolatzen ez dituen energia eta logistikakin ekoizten direlarik. Hormuz ez da salbuespena. Eraiki dugun sistemaren ispilu da. Pasabide estu batek presioa, eskuragarritasuna eta prozesu kritikoen jarraitutasuna baldintzatu ditzakeen sistema batena. Hori gertatzen denean, Europak bi aukera baino ez ditu. Gehiago ordaindu edo gutxiago ekoiztu. Biek igatzen dituzte inbertsioa, enplegua eta burujabetasun ekonomikoa. Ez da patu saihestezina. Aukera politikoa da. Burujabetasun industrialak ez du esan nahi autarkia, baizik eta gutxienezko baldintza batzuk bermatzea. Argindar egonkor eta aurreikusgarria prozesu jarraituetarako. Primario gaitasun nahikoa, kanpo mendekotasun osoa saihesteko. Birziklapena, estrategia orokorrean integratuta, ez aitzakia gisa. Eta azpiegitura logistikoak aktibo estrategiko gisa tratatzea. Aluminiak ez du irakaspen ideologikorik ematen, irakaspen fisikoa baizik. Gizarte aurreratuak ez dira finantza merkatu eta diskurtso honekin bakarrik sostengatzen. Funtzionatzen duten labeekin sostengatzen dira, izoztu ez diren galdarekin, garaiz heltzen diren itsasontziekin eta arriskuak heltzen diren itsasontziekin eta arriskuak agertzen direnean eusten duten kontratuekin. Hormuz beti izango da estua. Auzitan dagoena da Europak horrek ondoriorik ez balu bezala jokatzen jarraituko ote duen. Eskerrik asko denoi.